Gaurkoan berdinetik berdinera topaketan antolatu dugu Hor dago tabernan, Gasteizko Alde Zaharrean, eta bertan hainbat merkatari, ostalari eta Gasteizko kontsumitzaile ere batu gara. Udaleko euskara zerbitzuaren testuinguruan antolatutako topaketa bat izan da, izan ere udalak badauka plan bat merkataritzan eta ostalaritzan euskara sustatzeko. Eta gaurko helburua izan da agertaraztea ostalari, merkatari eta kontsumitzaileen esperientzien bitartez euskarazko zerbitzu batek duen garrantzia, hori nabarmentzea, hori azpimarratzea eta jendeak kontzientzia hori har dezan. Gure egunerokotasunean dentara eta tabernetara goaz, orduan euskara zartatuak garenean eskertzen dugu, bezero euskalduniak eskertzen duten gauza bat da. Eta merkatari eta ostalariek gero eta gehiago ari dira horren kontzientzia hartzen. Orduan gaurko helburua zen hori, nabarmentzea euskarak merezi duela bai komertzialki, bai maila pertsonalean ere, etekinak baino ez dituela suposatzen, balio erantzi badela, eta horrela geratu da agerian, bai izan ditugu askotariko esperientziak. Horien artean, Mikel Suaso Matxete Erretegiko sukaldariarena. Berak esan zuen moduan, karta eta menua euskaraz eskaintzea, euskal musika jartzea edo webgunea euskaraz eskaintzea dira besteak beste euskarari behar eta merezi duen tokia egiteko hainbat ekintza. Ondoren, Agirre Lekue farmaziako Mari Carmen Agirrek langilea kontratatzerako orduan pertsona euskaldunei lehentasuna ematen diela argitu zuen. Bezeroekin ez ezik langileen arteko giro euskalduna izateari garrantzia ematen dio bere negozioan. Hurrengo espazioan, ostalari eta merkatariek bezeroekin duten harremana Zaragoioan eta negozioa osatzen duten langileen jarrerak duen garrantziari heldu zioten. Artepaneko gerentea Atxema Paskualek bere esperientzia azaldu zuen bere esanetan, langileak gure hizkuntza errealitatearekin sentsibilizatuak eta konprometituak egon daitezela saiatzen dira, duten euskara maila dutela. Iker Arroniz Hor dago 2000 eta gora espazioen kudeatzaileak ere bere esperientzia kontatu zuen bertaratutakoei. Barraren atzean dagoen pertsona naiz eta euskaraz ez jakin, oinarrizko hitz eta esapide batzuk ikasita, bezero euskalduna hartatzeko gai izango dela adierazi zuen, bezeroa zentzu guztietan azetuz. Bere aldetik, Lapera Limonera dendako Marisa Álvaro ez daki euskaraz, baina hori ez da arazo bat izan bere negozioaren hizkuntza paisaian euskara txertatzeko orduan. Marisak euskararen aldeko apustua egin du. Azkenik, kontsumitzaileen paperare gertutik ezagutzeko aukera izan zen topaketan, besteak beste Arantza Graziante Paraluzeta eta Roberto Oñederrarekin. Oroar, ideia nagusia euskararen aldeko urratsa ematera animatzen dituztela bere lankideak, bai beste merkatari eta beste ostalariak, azken finean ikusten dutelako bezeroek estimatzen dutela bezero gehiago erakartzeko arrazoi bat dela, ikusten dutela giroa hobeagoa dela, hurbilagoa eta azken finean balio erantzia baino ez duela ezer kentzen bakarrik gehitu.